Gernikan oheak dituen ospitale baten aldeko plataformak Iñigo Urkullu lehendakariari eta Nekane Murga osasun sailburuari idazki bat bidali die posta arruntez eta posta elektronikoz change.org bidez sinadurak biltzeko kanpainaren emaitzak helarazteko eta osasun alarmako une hauetan Gernikako ospitaleko hirugarren solairuak hutsik jarraitzen duela ahaztu ez dezaten. Plataformak jakinarazi duenez, 6 egunetan 3.675 sinadura bildu dituzte gure eskualdeko ospitalean oheak jartzearen alde. Hau ez da eskaera berria, izan ere Gernikako ospitalean oheak eskatzen daramatzate 13 urtez. Plataformako kideek adierazi dute Urdulizko ospitalea 2004garren urtean sortu zela Gernikakoaren proiektu berean eta gaur egun 128 ohe dituela, 9 ebakuntza gela, suspertze unitatea, zenbait espezialitate, barne medikuntza eta onkologia barne. Eibarko ospitaleak proiektua askoz beranduagoa izanda ere, zenbait azpiegitura hobe dituela esan dute. Plataformatik salatu dute gure eskualdeko langile batzuk, bai lehen mailako arreta zerbitzukoak, bai ospitalekoak, Galdakaoko ospitalera lekualdatu behar izan dituztela laguntza indartzeko eta uste dute Gernikako ospitaleak oheak izan balitu posible izango litzatekeela paziente larri gehiago artatzea Galdakaoko ospitaleko zerbitzuak deskolapsatuz. Sinadurak batu dituztenek esan dute oraindik ez dela berandu Gernikako ospitalea egokitzeko eta ohez hornitzeko eta haien hitzetan Jaurlaritzako gobernariek Busturialdeko eta Lea Artibaiko biztanleekiko errespetu handiagoa erakusteko ordua da.